Entzuten duzu ezta? Gure gonbidatua da, azken orduko mosketak egiten ari da, motozerrarekin. Gaur, menu freskagarria egingo dugu elkarrekin oilaskoa saltzan eta meloi sopa. Ez da Milei, Argentinako presidentea. Segituan jakingo duzue, zein dan gaurko motozerraduna. Luis, baina ze katxarro eharra dia. Luisek bai gauza eharrakin, motozierrakin, da ez Milei horrek, Katxiz lamar, hau bai fundamentua. Nundek hau? Hau, Donostian, ikusten da, hor kurtsala atzeko aldean ikusten da. Bai, ze asto polita, Ai, ama, tauze, perikitua o loritua? Loritua, ai, ama. Bueno, gaur oilasku egin behar deu, gio sopatxo bate bai meloiakin, eta zeze galdetu behar nizun, zu bestezu motozerrekin moztuko gaur oilasku, ez da? Ez dekarri. Ez dekarri, motozerra ondo moitzek, labana ondo moitzaldeke bai. Bueno, lana, zorrozten bauketzean, eskatai. Bueno, launak, ez moitu hortikan, saio eharra dator, oilasko saltzan ningo deu, gio, ikusiko zuen meloiakin sopa ehar bat, eta aldi berian, gure Luis Launan artelanak ezautu. Bueno, lagunak eta Luis, garatuko izuet pausuz pausu, osagai desente dazkau, eta nondik noa ibiliko gehan errezeta diteko garaian, bale? Esan deun bezala, oilaskoa saltzan ingo deu, eta oilasko saltzan diteko, ingo deuna da, lehendabizi garbitu, lauki txikitanin, prejitu ostian, bertatik ateako itugu, eta gio hortxe bertan sartuko deu, irugilarra pusketetan, pixka gorritu, gio tipulatxak eta baratzurila, goxatuko itugu, goxatuta dakaunian, gurina botako deu, hemen kolmenilak, perretxikuak gaur hau edazkauta hau ese botako izkilou, goxatzen utziko ditugu hor, eta hoi goxauta dakaunian, ingo deuna da. Lehendabizi brandi pixka bota, murrizten utzi, gio irina bota, goxatu ingo deu, eta irinakin goxatzen deunian, ingo deuna da. Oilaskoa berriro bertan sartu, gio ardo beltza sartu, eta patatak zurituta sartu, eta laukitan. Eta hor, gixatzen utziko deu. Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Baina aberaztuko deu bai, batzui pixka tostatuko deu, urra hauek ere bai, ogila ere bai, eta perexil pixkatekin majau bat ingo deu, eta majau hori ere bai, botako deu gure gixatura, goxatzeko pixka gehiago eta potentzi gehiago ukitzeko. Eta geho ingo deuna da hemen, esan deun bezala, meloiakin sopa bat ingo deu, ingo deuna da, erdila hola hartuko deu, erdila hartu, garbitu, eta ingo deuna da, ur pixkatekin, esti pixkatekin, limoian birrindurakin, dena birrindu ingo deu. Baitare, menta ostua sartuko izkio, freskotasuna emateko, eta sopa horrei, gero ingo diuna da, hemen, albariko adakau, baitare dakau, meloia, lauki txiki batzuk ingo ditugu, sopan barruan jarri eta bertan topatzeko pusketa batzuk frutuana. Adoz? Vale. Bueno, eta hau esan da, ingo deuna da, behitu, ni oilaskoa garbitzen jarriko naiz, eta zuk adibidez, behitu, aldia zu hemendikan, lau ale batzu hartuko deu, bi erabiliko ditugu hasieran botatzeko eta beste bi prejitzeko geho majauantzako, bale? Eta aldi berian kontatu behar digun, noiz eta nola hasi izan, motozerrakin eskultura polit eta eharroi egiten. Nola hasi izan honekin? Bueno, ni gazte den aurnako urteatan, aizkola egin bastan debi nintzen. Bale. Aizkola, baina etxeko lanak egiten, aizkolari bezala edo... Bueno, aizkolari herrian urte askotan, aldameneko herritare juten ginen. Nungo hasia, Luis? Ni berasteikoa. Ni banekin baino jendia jakiteko, Berasteikoa. Berasteikoa. Da, hola urte pilaten, motorzerra egin da hola, eta hor, tokatu zan ikustea, Australian batzuk hemen munduko kampeonatua etorri ziren jokatzea, eta gero ben geldi uzien haste pare batean. Bai. Eta aitako bat ikusi nun, Torresaro Plaza Torresen, aizko pustu baten ondoren, hola, enbor batetik xila bat ateratzen. Vale. Noiz aigatu gitzaiten hau, noiz izan nuen hau, gutxi gora bera? Hau, 1900 da... Laroita
zazpi, sortzi hor, horrela. Eta ikusituan ordun australiano batzuk Tolosako plazan zila bat iten motozerrakin. Bai, eta handi etorri zitzen, herriko festatan zozer jartzeko, zozer politia izan litzeke leure. Vale. Eta hola, herriko festetan, bos launek ingendu nola, 20 minutuan zila bat aterrien duen. Enborro batetik. Eta jarri nion hiru laun hola zurginek hola, puntuazio maten politien ateratzen zunantzako. Eta, jende asko gustatu zitzen, lan hau. Zein nuan, irabazi nuan egun hortan ebai, ose? Bueno. Emateik baietz. Vale. Eta nolako zila intzen duten, nola izan nuen egun hori? Zila, batzuk eurpusketak entzile, eta gainen esita jartzile, eta irutzen zaila zila bat, ala. Eta forma eman itxan, eta? Zila da, bere trabesaino egin daten egin, maitzen badezu, kompletoa gelitzen da. Vale. Alako zila bat inunik. Da, geho urrun urtean, ja lana zego jarri ginen. Lana zailegoak, hola, basurdea eta iken da, hola. Vale. Da, aldameneko herritik eta asizien deitzen. Hola, hain herria jongo alginen, da, hola. Da, pixkan zabaltzen joan zan, zehoi. Bigarrengo urtean segertatu ban, basurde intzen duten, ose? Basurdea eta xila bat eta beste egur bat erroskakin. Eta horre bai, domina, boltzira txapela egarri guan etxea egun hortan ebai, ose? Ez goratzen ja, urte asko pasaituk, ez da? Vale. Eta aurretik inoiz ezuan eskultura ekin, hori izan nuen nire lehendabiziko eskultura? Bai, lehendabizikoa. Bai, mendian da beti egurrekin motorzerra beti asko ibiltzen nuen, ez? Vale. Osea, eskua inda eukan, ez da? Eskua abiadura eta hori inda eukan, ez da? Baina da, oso diferentea da, ez da, egurren moztea bakarra, bere forma eman berti dozu, hori da, bakoitzak denak due, diu joat itxeko, batzu berezioa iztetea beste atzu baino, ez? Eta da, diu joan balima duzu, berezkoa pixkat, erresa bat eratzen duzu, ez? Ez da, egurren moztea bakarra, bere forma eman berti dozu, markatuta egin gabe. Eta hoi hartzetako bat hori dek, markatuta ez errin gabe? Zerotik anazio behar da, horretu meritu ez. Horrek meritua. Bai, proportzioak eta ate bertitzezu, ondo ate bertitzezu. Hola, hasi ginen herritan da pixkat, eta hor, behin, Xabier Euskitzek lehen da biziko programazio intzunen telebistan, sorgin helaratza izenakin, areaman ginuen, urdu nobedadea bezala ginen gu, telebistan ikusi ginuen da, jolen. Gure etxeko telefonoa jakea botatzen zuen. Benetan, batea joteko, bestera joteko, urduan sekulo lana etorri zitzizkiun. Eta geotako errutiotik asitzizkiun deitzen, da egun guztiako jomerra eta hola, eta urduan enpresa baten egin itzen lanean erreleota. Zertan nahi zinan, justu orduan? Enpresa baten, hor, bilaunan manipulaz de papel, hola. Vale. Da, joren, ez esatatxeko pena baten zianarek. Da inun, enpresatik ezentzia hartu nun. Hori noiz aizea hitzeiten, zenbagarren urtean? 2000 urtea, hor inguru hortan. Osea, 10 urte bilizinan, 15 urte ia lanian, da kanpoa, eta bestia, eta bi eta batea, ez da? Ezentzia eguketu zen, da geho eta eskia gehiago nauken, da 51 urtekin autonomo jarri nintzen. Autonomo, ja, horta dedikatzeko. Plazaz plaza ibilita, holako. Osea, enkargo baino gehiago zeizatezean, esibizioak da holako historiak. Esibizioak, udala partean esibizio asko. 800 herritatik pasa naiz. 800 herri, Bai. Katxiz, la, mar. Ni uste nuen historia zabokadoz herri askoti pasan itzala, guztiak irabazi diakela, Bai. 800 herri, ai, ama. Eta? 22 urtean, hortatik bizitu naiz, eta 63 urte initunen, sekulo pena gine, oinde sasoian nauken, baina, jubilatzea pentsatu nuen, autonomoa 63 badauke jubilatzea. Bai. Eta jubilatu nintzen, da, asmoatu inun, porque geho pandemia etorri zan, eta bi urtean etzan bate lanik izan du. Eta, urduan jubilatzea asmoatu inun. Bueno, eta urte hau guztitan, esan dezu basurdia, txakurrak, aston bat ikusiet, hor ikusiet, ekarritu zula ontua eta basurde txikitia. Ze pisa desberdin dituzu? Pisa asko indakoa zea, o beti gutxi gara antzekoak itzen ditun, edo? Publikoan, 10 dozena bat figura diferente egite ginen. Herri batea, bueltatu erro balin maen duen, lehen izan dago herri batea, figuraz aldatu egite ginen. Gaino jende esaten zuen, hoi lehen ikusi deu. Beti zauzer diferente egite ginen duen. Eta zein izan? Gero, negu partean, beste estilo bateko lan egiten hasi nintzen. 2005an inun herrian
nabe bat, o pabilia bat, Bai. eta han negu handaitzen itzen, beste estilo bateko mueble, o dekoraz apaingarri bezala iken. Eta igual, ze etxeko ataritako, ez dakit. Bai, etxea barrundik jartzeko, ez? Egurra atarian beti, etxen barruako, apaingarri bezala. Iraute egurrak, bai, hori egileak. Eta orduan, azkenengo 20 piku urte horietan, zeibili zinan gehiago. Etxetako eta historik eta iten enkarkuk eta hola, o herri zerre danei heldu zenion, danei? Dena, primaran hasi eta udazken arte herritan. Vale, eta gero neguko lanak gehiago etxetako historik eta. Plazatan enkargu asko maten ziurean, ez? Publikoan itxen duen, adibidez, astoa eta karroa, jartin baten jartzeko politxe izan. Eta gero, herri askotan enkargu ematen ziren, eta gero neguan itxen ditu, enkarguoi. Claro, jendia gustatu, eta esan, venga, Luis, injako lako bat, eta... Vale. Eta demo asko ukitzegoan enkarkuk eta hola iteko, holako lanak ez ditu, bueno. Ez, baina neguan nahiko demo izaten nun. Neguan itxen ditun, da, gero, bai. Eta indituzun eskultura denetatik, zein izan da hola berezien indezuna? Bueno, berezina ez dakit, baina esito egina daukena da, 2016-en endu nintzen operatuta onkologikoan. Bai. Eta han esan da baino uste baino lehenago rekuperatu nintzen. Da, medikuk esan ziaren, urrungo egunean, ja etxea joteko izango nintzela, eta hain gelitu nintzen espabilatu gau hartan enun behia egitxire. Eta nire esan nun, etxe honei zozer donatu berdiot. Eta nire gaixotasun egin lotutako eskultura bat indun. Hope. Bai. Gaixo zeon enbor batei besteat barruan jarri nion, indartzeko bezala, ni handik indartuta ateran nintzen bezala. Zure gertatu zitzaizun antzeko zerbait orduan. Bai. Eta eskulturarek zea dirazten du. Egia esan dezuna, gaixo enbor bat, barruti freskoa jarrita nola indartu tatea zinan. Bai, handik nola atena ditzen, pixkan gaixotasun egin lotuta dau eskultura. Zure gaixotasunak ja guztiz aurre eman da, ja ondo alao. Bai, gero ere lanean setu nun, beste 2 urtean gero setu nun lanean, operazio izan eta geroztik nire revisio eta baduzke, baina geroztik ondo nago, ondo sentitzen nahi. Ondo, jarraitu horran, heldu horrei. Bueno, launa, gu hemen lehendabiziko urratzak eman ditugu, guzezue, batzuk ja zuhituta azkau, 2 esan dugu hemen tostatzeko ogikin, eta 2 txalotak tageo, honea botako deula, 3 gilarra tageo. Ingo deuna da, Bilbaino jungo geha, bertan ikusiko zue, 100ko zerbezera dago, eta areagoaz hoize ikustea, hau prakitzean bitartia. Ongi torri izan zaitez, Joseba, nire izena Itziar da. Eta hemen nago, Kobetaz Garagardotegiko langileekin. Iñaki, Ainara, Begoña eta Monika. Eta gaurko egunean erakutsingo dautzut gure instalazioak eta zein dan gure lana. Kobetaz 2009 eta 1988an sortu zen. Miguelek eta Begoñak sortu eben. Haren alabak, Begoña, ezkonosan Iñakigaz, eta momentu honetan eure dire jabeak. Naiz eta negozioa eraten dabenak dire bere alaba biak, bai Ainara eta bai Maria. Garagardaren kokapena da Kobetaz mendia, gauz 100 metrotara. Ikuspegi edarra daukagu. Ezkerraldean ikusi leike itsasoa eta itsasadarra, eta gero Nerbioi ibaia. Aurre horrien dekogu Artxanda mendia, eta erdian dekogu futbol zelaia. Bilbo ikusten da oso ondo. Eta gero eskumaldera ikusi leike Anboto mendikatea, eta baita Gorbea, apurbet ikusten da, hemen zati bet, Gorbea ikusten da. Beraz, ikuspegik privilegiatua dekogu zemendik, egunez, baina bai gau ez bai. Gero beste gauzatxu bet dekogu, atetik inguruen dekogu museo txiki bet, argazkiekin eta sinatute dauzen argazkiekin jokalariak sinatu da denak. Eta gero dauz beste 4 aparkaleku kotxentzako. Hori oso garrantzia handikoa da, jente asko etortzen da. Maiatzatik irailera, Garagardo hau zabaltzen da egun guztietan, astelenetan izenezi. Eta gero, urritik apirilera, zabaltzen da asteburutan eta jai egunetan. Jente gehien etortzen danien, izaten da udaberrian. Ze ondino jentea ez da joaten oporretan euren bigarren etxetara edo bidaietara.
eta jente gehien egoten dan unean izaten da udaberria. Udan baino gehiago. Etoten dire familia osoak, lagun taldeak bebai. Eta baita, futbol taldeak, edo saskibaloi taldeak, edo dantza taldeak, zozer antolatu egin behar da benean. Gehienetan izaten dire, edo bilbotarrak, edo Bizkaiko edozein herritakoak. Ingo dana da, azaldu ze eskintza gastronomikoa dago hemen, beraragardotegian. Azteko erregea da oiazkoa. Hortik aparte, solomilloa, entrekota, txuleta, eta patata tortilla, piper berdeak, txorizoa bebai, odolosteak, eta azkeneko urtietan hamburguesa bebai. Ze gazti batzutan ez dabe gure izeten oiazkoa jan, eta hamburguesa jaten dabe. Eta poste bezala, etxeko postea dugu guz. Eta holan nabarmen bezala, esango nuke, gazta tarta eta goxua. Menu izarra, gehien saltzen dena da, oiazko errea, gero patata likidukin, gero ensalada, kroketak eta piper berdeak. Gutxi gora bera, egun on batean, 350 oiazko, eta aldik ez. Beno, Joseba, badakizu orain, nun dagoen Kobeta Garagardotegia, eta zein da gure menu izarra, hemen aurrean daukaguna. Beraz, gonbidatzen zaitugu, etortzera eta geugaz bazkaltzera. Agur! Aupa kuadrilla eta earra oiazkoa, ze plan dakaen Bizkaialden, guen beti zardoteetan, zardoekin dan Bizkaialden zea, zerbezeitan, oiazko earra, guen hamburguesa eta guzti, egia esan txuleta, hor gozo jartzea jendia, Bai. Eta leku earra, ondila eta familia giruan juteko, ezin joia. Bueno, gurean jarraitu berdeu, hemen bitarten egon gehan daitu, oiazkoa prezitu zaigu, txalo eta zubitzen egon geha, eta hasiko geha meloian sopakin, bale? Zu lagundu jakoia zu, Luis, hemen meloia garbitu, azalak enduko jo, pepitake bai, da honea botatzen jungo zea, bale? Venga, hau zure kontu, eta nik inbiarretena hemendikan oiazko atea, eta tipulatxa goxatzen jarri, irugi jarra, eta batzut jare bai. Bago azkierrik itxarra. Hau hola inbiarra, tostatu tatea behar dute pixkat, zatikan, uen gehiago tostatzen bada, hori bai, zu fuertian, ondo tostatu eta xamurra barruan. Gio, ondo gixatu eta bikain gelditzeko. Eta hemen zapore hauek hemen gelditzen diene oliotan da, horrek emate jo sustantzia erra gure gaurko gixauai. Bueno, kontatu duzu, Luis, indituzun pieza guztitatikan, ikusiet bat, argazkitan zeona, zertan hori, santu bat indakua, santu bat, Bai, gau batean, ostu zituen, San Anton berazteitik, eta San Sebastian berrobitik. Bai. Bai, eta geho, San Anton nein aziziarean, bai, San Sebastian bai berrobiako. Egurrezkoak baina? Bai, egurrezkoak, bai. Lehenkoak ez tegizten material izango zuen, nik egurrezkoa egin nitu. Ai, la letxe, eta hori berezia, ez da? Horrel izan jartzeko, ez da? Bai, oin handao, beti arekin zatzen du, baina. Katxiz lamar, rolako santun bilare pasein behar da lapurtzea, Oida jendia, oida elikate mordu da, letxe. Materiala bat berezi ote dauken, emango zuen igual, lehenko azte gizten materiala egin da zan. Hala deka. Oin gore, igual emango duen materiala bat berezi aukelako, baina da egurre pieza bat dena da. Eta horrekin, bateare beste argaziat ikusi edo oso polita karrusel bat, Karrusela hor dana, zenbat pieza intzen ditun karrusel horrentzako? Sevillano bat, bai, ferie medievaletan ibiltzen zana, bai, eta jiraka ibiltzen zan, zagoen barkuko timoi bat bezala jarrie, beak ibiltzen zuen, bueltaka, karruselo itena, da, inazizizkean, 82 figura, umeak eserita ibiltzeko, bena desperdinak, eurrezkoak. Ze polita, ze harra. Eta zuzeu ibili, altzea karrusel hortan bueltaka. Ge inauraziokoan, Zaragozako Pilar plazan, inauratuzun, eta ni inaurazio jonitzen. Eta ibili altzinean, karruselian, ez? Nekatziz lamar. Nien itzen ibili, porque, figurak umean zago ziren. Vale. Eta gero, berezitasunen zuen, nola ziren animaliak dena desberdinak, ume bat abilenen animaliaten gainean,
Gio nahi du, beste baten gainen ibili dena diferente Aldatzen guteko. Beti bat zeun, lana Ba, gehiago hogeita bi aldiz ibili bihar danak ibiltzeko, eh? Bai ba. Negozio honek, zinirekin arek, Ona, eta aurra egiteko, enkargu egiteko ere, bueno, negu bat pasako goni jaia, antzea, pieza hori guztik iten, ez da? Bai. Da gero bestatzu, nahiz enkargatu ez, inda eukitza gustatzen zitzaian palioian, Bai. beti bagarra madikusta etorritako, tentazio eukitzeko, emateko, ez? Karo, beti, esatean abezela, no? Muestra batzuk edo zehose, ez da? Bai. Ona, egia zan, karruzel hori eta guandiga martxan alda, hoa. Ni uste baietz, ez dut geoztiken kontatu egizan du, baina ni uste martxan egiko dula. Bai. Eta holako gauzak iteko, berdin zitzaizun segur, opagu erabiltzezu, aritza, artia, ez dakit, urkiakin, danakin aldain? Publikoan lan egiten dunen, txopoa ebiltzen duen. Txopua, makala. Porque bai, egurre behartezu, bigune behartezu, lehen behilen figura ateratzeko. Gaino jendea behi da espertu iten da. Claro. Ordu bete eta laurden batean, figura rat imertezu. Ez eizu, komini egurre oso gogorra ematea. Ego enkargoa iteko ja, eur bat zauzer berezioa behartezu, ez? Bai, luzeako irauteko, pixka gehiago. Luzeako irauteko eta ez irikitzeko, eta bai. Eta hori ez irikitzeko eta kudeatzeko, eta horri izatea etxekiteko, teilatukiteko, ez dakizia egurra lehorra behar dula, bestia behar dula, hori dan ere bai ondo kudeatu beharruan, edo zuz beti nahiko egur freskoak inibilizea? Bueno, eurre freskoak in lan nahi. Erra zaparra zizaiguna hemen, Bai. Me katxila mar, Euskadi tropikali. Oiazkoa gaur earki sartuko, sopa ez dakit, baina oiazkoa earki sartuko zaigo gizauta. Lana, eurre freskoak initzen nun, bukaera mamino lehenago, euki horrezu sekatzen. Pintatuta ino lehenago mamerzaio tratamentu, somorroak... Pipinan kontrakoa eta? Bai. Da, eurrek, garanti gehiena izateko duk importantena da, enborra handi bat zatitu, Bai. Da, zatiaren egin, eururez da irigitzen geho. Eurre hila gelditzen da. Enborra handi bat, erditi partitzen maezu. Bai, bihotza moztu eta orduan ja bitan itezu, ez da? Bai, alderdi bat pieza erekin ite maezu eururez da irigitzen. Ja. Bere bihotza egin uste maezu, beti irigitzen da bihotza aldea. Bale. Bai, hori esaten du, ez da hola laukit jadanean bihot albotik handalin badaude zutabek eta ana beti gogorro gelditzeala, ez da? Bai. Bale, eta hori dana beti kontuan eukiberko guan, ez da? Bai, enkargu ziteko, bai. Ona. Eta enborroiek da mozteko eta historiak. Zer da, mendin erabiltzean motozerra berdina? O motozerra berezik dia? Ez. Earra, ekaitza torri zeiun nahi. Katxila, Omar. Sopa hartuko jo gaur. Bota, no? Ez, motozerra berezik. Ditue, berezie, bere kate ibiltzen ezpata, batzuk finagoa, beste mendian ibiltzen duen normala, Aseran motorzerra handiakin. Bai, oituta zentenak mendian ibiltzen, ez da? Bai, pusketa handinak entzeko aurna motorzerra handiakin. Eta bukatzen joan bertezu, bai, txikioakin. Eta dana motozerrakin hasita bukartu arte, geho esuan lima bat hartu, zeo zein edo azkenengo ikutu emateko? Bai, enkargo indago lan nahi, bai. Baina publikoan iten duna motorzerra utxakin. Atza, dana motozerrakin, hasiratik bukartu da nio. Bai. Eta hori ere, azkenien ere motozerrakin hasita bukatutakoak, igual detailea ez da hain detailea, baina beti bere ikutua daka, podlita gelditzea ere bai, ez da? Bai. Beno, motozerra nola ibiltzen dezuen, behakin asko lehuntzen dezu, Bai, ez da, gora bera ibiltzen dezu, bai, gora bera eta ibiltzen, ez da? Bai, lehuntzen dezu. Baina esate jaten ere bai, azkenian, ez izatia, hola, lixo hau bezala, bere xarmare badakala, ez da? Bai, rustiko gozea gelditzen da. Hoi egitza, rustiko. Han ikusten da, zeinekin inda da honez, marka ikusten matzezu. Bai, nik hori noiz ikusiet, ez dakit, batek errealatu ikutxararen bat, hola, eta kutxara bakarrikan, era batea bukatuta, eta rustikoa gelditzea, eta baino gauza errare, bai, polita. Ondo, bueno, hemen bagoaz, Ekaitza azpin da, bagitxestik txerrik itxarraka. Venga, hemen ogixetzen, hau lauzatitan, geho majatu inbiardalako, ez dago kuidoikan, horrela xe. Eta ingoitugu hemen ogiak prehitu, batzu ja, eta urrak ere bai. Geho hau da, majaua iteko, perexil pixkatekin, aberazteko gure gixaua. Bale, eta hemen, guzuzu hemen ja, tipulatxa
batzu jaia fundamentu hartzen nahi dala, guan ingo diuna da. Gurin honen erdila bota, vale? Horrela, xe. Torri barroa, oso ondo. Hau, listo. Botako ditugu kolmeni jauek, pixkat hidratatzeko ere bai, lehorra daudelako. Oso ondo. Eta hau berrio urtutzean nian, eta pixka gozatze dunean, barrandi jabotako jau, eta murriztean nian, irina, goxatu, eta baitu patata zuritu behar ditut, barroa sartzeko ere bai. Vale. Bueno, eta Luis, eta prozesua, nola itendek eskulturalako atiteko ban? Aurrena la pizzakin pixka amargatu, pixkat historiko, o zerotik aztezea? Zerotik. Aurrena beti, motorzerra beti jendo kendu ez. Eta aurrena imerdizu, pixkat gutxixea okendu. Eta gero berriz, beste pixka geixea okendu. Porque pasatzen bai zor konpon, ez da? Bai, konto hondi berdizu ez. Ilia mostekoan bezala, ez da? Bai. Txilek itxarraka jun. Bai. Vale. Eta, baino inoiz ez tezu markatu esan honean, lepua jungoa hemen, hanka jungo jaztekizi jungoa hemen, nik usetorra astun belarrik beste kolore batekoa diala hori zea, pieza batzuk aparte jarritakoak dia? Bai, asto bat egiteko, belarriak eta hankak, beste pieza dizatei barruan, zera joten dut zuluan sartuta. Vale. Eta gero bere formak emate joztu. Dena pieza bali bizela. Ados. Orduan lehendabizi sartu, eta gero ja dena in. Bai. Kuadra hilo batzuk, jote ziren enkajatuta enborran. Bai. Ondo. Bueno, eta horrean goitu pieza batzuk. Zein da pieza gehien kostatu zaizuna egiten, hola, zatezuna, jode, pieza egiten egun guztia egon itzan. Ez aldizu esekula, zerbait enkargatu ordu askokua eta hola. O beti tita batian motozerrakina azkar gastatzea gauzak. Lani zailena, publikoan indeunetan, hor Castilla-La Manchan da ebili ginen, Don Quixote eta Sancho hango azien berez. Bai. Eta han publikoan 3 herritan egin genuen. Don Quixote eta Sancho berez zaldian gainen eserita. Vale. Bai. Lanik berez zinago egin deu publikoan. Eta, ua asko kostatu altzan itia. Bueno, bai... Bestia baino gehiago bai. Bai, 2 ordun azpitik alare, Bai, Bai, 2 ordun azpitik. Abila, eta hor, kertatuko zitaizun noiz bain hasita, liatuta, ezin jarraituta, pieza berrilla ber, Ez. O plakua, txakurra plakua atea eta listo, ose. Bai. Zate gehen egun nintzaite igualdik. Txakurra plakua esan da. Bueno, dea diferente izate eta... Aladek. Hemen ikusi ezue, fundamentu guztia ja hemen dakau, Luis. Beitu, Guain ingo deuna da, irina bota, gehiagiztio botako irina, Goia dakada bat horrela, tak, vale. Honekin ingo deuna da, loitu puntu hori emango dio, vale. Oso ondo, eta guain hemen bai, jain bihar deula da. Oli askoa sartu, barrura, zuku denak, nola ez, vale, hau listo. Patatake barroa, iepala. Gatza, hori askoa baseka, baino gainutzekoak ez daka, pixka botako jau, vale, mendik hartuta, oso ondo. Eta guain, ardua bota, triki, eta horrutziko deudena goxatzen, lasai. Vale, earki, hori askoan gixaua, esate bateako indadakau. Inbiar deuna da gero, hau perexilak imagatu, eta aberaztu gure gixaua. Vale, bueno, eta hau indadakaunez, horre, earki garbituak ez da? Oso ondo, hau ingo deuna da gero birrindu, esan deun osagaiekin, eta hau moztu lagungarri jartzeko. Eta bitarten jungo gea, akelarrea, pentsatzetan giro hobia ingo gula, igual, guendik ez zaigu igual ekaitza Donostia itxi, guazen area, eta segituan gabe gueltan. Haupa Joseba, Iñaki Atrian naiz, eta hemen gaude Akelar hotelian, Patxi Troitinoren koktelean. Prest zaude gure bistaz eta kokteletaz gozatzeko. Igeldon gaude, Akelarre hoteleko Oteiza espazioan, Pedro Subijana sortutako leku ederrenetako baten. Dakizuenez, Pedro Subijanaren Akelarre jatetxea 50 urte baino gehiago darama, eta 2017an Oteiza espazioa sortu zen jatetxeko bezeruei beste zerbitzu bat emateko. Hau da, Hotel Akelarre. Horrekin batera,
Oteiza espazioan kokteleria egoteko aukera eman ziguten. Proiektoren atzean, Patxi Troitiño dago. Jende etortzen da alde batetik kokapenarengatik, biztengatik, baina egia da gure zerbitzua oso polita izaten dela, esperientzi bat transmititzen dugulako mai bakoitzean. Ez likidoaren aldetik, baizik eta pertsona galakore bai. Eskaintzari dagokionez, koktelak oso divertigarriak dira. Azkaun Molon Huevo, Donosti Sunrise, Spicy Vulcano, eta horregatik jende etortzen da disfrutatzera gurekin. Aurkezpenak egin ondoren, orain, koktel berezi eta berri bat prestatuko dugu. Ea gustatzen zaizuen. Prest zaudete? Goazen! Gure proposamena margarrita da. Nondik dator izena? Hartu dugu Hilda, pintxo klasiko bat, Donostin sortutakoa, Casa Baiesen sortutako pintxo bat, eta ingo duen esango da pintxori bertsionatu likido erara. Nola? Goazen ikusten nahi baldin bezue. Hasteko, ingo duen esango da limoia gure kopatik pasa, pixka bustitzeko eta antxoaren gatza botatzeko gainetik, gure herrima egiteko. Horrez eta oso erraza da. Lehenik eta behin inberdezuena da, pasta bat egin antxoekin, trituratu eta ondoren labean sartu eta lehortu egingo da, deshidratatu egingo da. Deshidratatu ondoren, biera azkau. Edo lasei bera eukitzia, porque hautza eukiko dugu, edo bestela tamizatu finago eukitzeko. Bigarren pausoa gure kopa osti izango da. Bi aukera dauzkagu. Izotza barruan bota osten juteko edo euskailuan sartzia. Koktela ez dago gure kartan, orduan telesaiarako, Joseba zuretzako, preparatu dugu esklusiboki. Gure koktela hartuko dugu eta gure likidoak hartuko ditugu. Lehenik eta behin, tequila, bestela ez da margarita bat izango, eta ondoren laranjaren triple sekoa. Horrek emango dio, frutu zapore hori, zitriko puntu hori. Gehien atentzen dian koktela zein dian, alde batetik Donosti Sunrise, Patxik beramari egindako koktel bat, homenaje bat, eta Molon Huevo. Zaporez oso desberdina dira, Donosti Sunrise kremosoagoa, eta azkaba puntu hori de agridulce puntu hori eta morarena, eta gero dakau Molon Huevo dara daikide baten bertsioa. Freskagarria, zitrikoagoa, eta biak dira argazkiak atatzeko modukoak. Terraza hontan azkenean gaude, baten kontxako barandiak hau, eta beste baten arrautz baten itxura. Oain hartuko den izango da piperren ura. Zergatik, emateko zitriko puntua eta espeziatu puntua ere bai. Azkenean, euskaldunok eta mexikarrak oso lotuta gaude. Azkenik, olio erabiliko dugu. Etxian, baldin badakau normala, perfecto. Gure kasuan, olio beltzarena erabiliko dugu eta romero puntxu batekin mazeratuta. Bueno, Joseba, hemen gure proposamena iretzako. Margarrita, abernoiz etortza izen akelarrea eratea eta gure tragoa probatzea. Jo! Hau, Painaki, Zumaiarra gora igeldo, eta gora akelarre. Zer kontel prestatu borrantxuak ino eta danetikan. Ai, ama, berezila, daztatzeko mokua, giro garrakin zaudete, hemen, handa torre guain, euski pixkat, zorionez, txaparra pasazaigu. Guendigan xirimiri lehatzea. Bueno, gurean jarraituko dugu, ezta? Errez eta bukatzeko. Hemen inbiardek, Luis, betu, hemen dikan betu, batei birrindura pixka kenduko jok, eta barruan jarriko jok, bale? Eta gero bilak erditi moztu, zuko atea eta berta bota, bale? Bale, eta ningo etena da, majaua martxan jarri, hemen dakau, betu, oiazkoa nola gixatu zaigun, falta zaiona duain, hemen majaua barruan bota persil pixkatekin, eta hori listoak hau, eta horrekin jarraituko dugu. Gaur egun esan duzu jubilaututa zaudela, eta guain zertan zabiltza. Jarraitzen duzu eskultura batzuk egiten, o nola da zure egunerokotasuna? Ez, guain eskultura eta lanoi bastante utxita dauket. Guain, gaztetan nola etornitzen, pixkala aizkora mundutik, aizkorari gaztei hor pixkala erakusten da mundu izatzen hainez pixkatu hain. Ona, ze sorte irekin dauden gaztiak orduan, ezta? Bai. Nun ibiltzezea? Nun ibiltzezea? Nungo eskolan, o nungo jendiai, o nundik noa? Bueno, eskola, ez nire paelian nik eurrek jarri eta eurrek kentu eta lan hoi. Zema gaztekin ibiltzezea? Bueno, zemat, bola da izaten dira. Bola da izaten dira. Oin batekin nahi, baina, bueno. Vale. Bai. Eta, zeak uste jozu hoiei, haber nundik noa ibili, eta zer da gaztek egin ikasi behar duena gaur egun eskolan? Lehenoko markak ez ditu, iten? Ez, beste kirol guztietan markak ontzen ditu, baina aizkoran atzagatik jozte.
Ta zer dela eta hori? Hoi dala, ez da ibani, lehenko generazioa pixak gorragoa zalakoan, ni uste dala. Bason jaiotako jendia, ia, ez da, zuek. Bai. Lehenko aizkolari igual izango zen, igual, esan zen bezala, pobre xamarra ez. Oain kanbio, aizkoan aitzeko aberatxa behar dezu. Ja. Porque jarri da materiala eta historiak, ez da? Aizkorak, egurra oso garesti dago. Oain ameteu, aberatxan deportea dela aizkora. Ja. Eta, nik hor ikusietena da behintzat, lehenoko gozarik eta oaingo gozarik hemen eskolari desberdinak pasadia, oaingo gozai errakit ditu hemen Andoniz eta egon nuan da, baina lehenokuak zenbat txuleta jan, pontxuak jatezuela hor gorringok, ardo beltz eta nola da, azukriakin, eta esatezu, gaur guztiz kontrakoa, zuringoa jan, gorringo berren, azukre berren, beste zerbait, mekatxela amar. Eta gaur egun abena asko eta abenak eta igual ez dira, inbeste indarre ematen igual, Lehenokoke, ze atzaparra eta ze sasoi, ez da? Bai, baserri mundun da, egunero eskuan erreminta diferentak ibiltzen zituen, da eskua zauzien gortuta. Oingo aizkolariak erreminta bagarra dauka, aizkola bagarra. Eta aurna eskutetik sufrik egiten du, eta pixoat geldik gomerra tokatzen mazai ere, berriz aizkoa bihundu itezaizkie. Karo, eta ezin puntu harrapatu askotan, ez da? Oain, aizkolari da pixoat estakatzeko oso kirola, oso zea da. Zu kozineroa zea, da aizkolari bat pixoat estakatzeko entsalada mixta bezala da aizkolarie. Zemat eta komponente gehiago, Obea. Eta komponente asko osatzen du aizkolarie. Ez da indarra eta zea bagarra, Bai, habilidadia, gerri buelta, bestia, dana berdik, ez da, burua. Bai, berezkoa, mainoso balima da. Bai, oitena behar ditu, pixkat estakatzeko. Zu adibidez gaztetan markak lortutako altzea aizkolan? Ez. Ni kategori bakukoan nintzen. Bai, Gaina, pixkat estakatzeko, mutilare berdezu, laroita 10 kiloko mutila berdezu. Ez berdina 70 kilokin, 1 kiloko baten aurka, eta horredakan golpia. Hoi, boxeoa bezala, bere pixua jongo balitz. Beste histori bat izango guan. Bai, baina pixu librea nola izaten da, gaur peso eta aliatzen zenen, zabaldu iten Karo. Ondo. Eta, orduan, geho, aparteko gauzak, ze gustatzen zaizu? Ez dakit, mendibueltak itia, pelikulak ikustea jutezea, ez dakit, ondartzaldeak gaur, ondartza ez aizkungo hemen, baina ez dakit kostaldea tortzezean ondartzan ibiltzeare, bai? Gutxi. Bai. Zein dia zure hobiak? Nire gaxotosun nangatio, izan duden nangatio, euski ere galazita dauket. Bai, Bai. Eta, enez, bero zalea. Orduan gaur junbekoen playa. Bai. Gaur egun hona euski gena asko berotuko. Hala, katxila, man. Eta orduan ez dakit, perretxiko bila eta jute altzea, zu bizizean huelta hortan perretxiko jarra gaute diata. Enez oso zea, baina bere momentuan gustatzen zait, pixkat ibiltzea, bai. Ondo. Bueno, eta errelebua eta norbait eakutzi aldio zu dakizun arte hau guztia motoserrakin, ez dakit. Ibiltzezea taierren esan dezu aizkoan eakusten, norbait etortze alda nahi dula ez dakit motoserrakin artelanakin da, holako ikasketa alko zen ditun eman, ez da? Pozi akutsiko nioke, baina ez da tortzen, Ez alda torri nio? Ez da tortzen, ni iten itun zeak lan egiteko akutsuko nioke bakan mate pozikan, porque momentu ontan ez dago, hemen lan egiten duna gola publikoan. Hori galduin alda hemen orduan? Bai, hemen aserareak gehienak gugu eman ginen, hemen zona ontan. Bai. Espaini beste leku atzudan zauzer iken du, baina hemen ez. Hemen galduin da momentun. Mekatxela, mar. Orduan hor norbaitei guztua emango joan releboa eta eakutziko joanik orduan, Bai. Ze arte behar da, zer da hor gerrillina bihar dana? Eskua, pazientzia, pixkat, ez dakit zer biharko zen, zer da biharko zena olako eskultura egiteko? Bai, artea berdezu, berezkoa berdezu, Bai, ez da? Bai. Horre da, argazkik eta, dibujatzeko horretenak ez dugu errestasune berdina, eta dibujatzeko balimazu errestasune berez, horrek asko launtzeizu. Bai. Karo, detalia egiteko eta historia egiteko, ez da? Bai, ez da, eurre baso mutila eta intentatu izan dudenek akustea. Ez dira trebitzen, ni traketxa naiz da hola, berdu, mainosoa berdu, lan egiteko.
Mañosua, gogua, eta ibili, ezta? Bai, ibili, azkenian danian bezala, biziletan bezala, osukalden bezala. Bai. Jendia esatitenian, nahi etzait ateatzen arraizopa. Bai, behin inda ez ditu gauzak ateatzen, behin da berriz inda ateatzen dituk, ezta? Bai, esatean bezala, profesore gobena lana bea da. Lana zematea ikusten duen. Bai, dudi gabe. Eskola baino gehiago ikastek askotan lanian da. Eskolan teoria ikasi, baino lanian ikastek, ezta? Bai. Hala dek, zi gixau eharrein diun hemen, katxiz lamar, sopa hartuko jure bai, baina gixauare bai, epelunia sartzeko gorputzian. Bai ningo dugu hau itxi, eta hemen azkenengo 5 minutua gixatzen egongoa, eta hau geratukoa ezin hobe. Bale, eta hor zen muzoaz? Bueno, oain ja zumu ingo dut. Oso ondo, zumu hain, hau kenduko izuten mendikan, oso ondo, benta osto batzuk ebotako ditugu horrea, hola, bisitasuna emateko, eta ingo deuna da gero itana birrindu. Eta ikusiko zuen gauza eharrateko asiatikan. Bisitasuna eman dio limoiakin, azalakin, mentaostokin, eta gero emango goxotasun pixkat ere bai, estillakin. Estillak emango goxotasuna, eta bueno, frutuek ere bai, dudik gabe. Bale, hau listo, hau ere bai. Bueno, eta sukalden ikuste trebesi pixka bakazula, ez dakit, eukiko duzu zure errezeta erreginak esatezula, tak, gonbiatua datoz eta zioze ingo degola berezila. Bueno, ze prestatzen dezu, gonbidatua denean etxian? Lehen, Andrea emazean lanen aizan garaien, ure etortzeko aitzen itzan. Porru patata jartzen da tortile patatan aiten da hola. Vale. Baina baina ure jubilatu denen, lana dena behan hori itxe ditun, hortan gutxi eitzen naiz. Oain katador. Bai. Hori egin behar da, Bai. Andrea egiten bau, talania etxian egiten bau holako historik, suerte harra gazu. Horrei heldu. Beharra tokotu ezko, emazteak aso daulako, no? Zeozer balimak izu ondo tortzea etxeako, Vale, eta hor dudun, porru saldak eta holakoak, Bai. Ona. Bueno, hemen txe, inbiar detena da nik guain. Hausek garbitu, txukun. A ber, lamanatxo hartuko dut hemen, eta zuri gailu ere bai, zuritingo jet, hemen, albertxiko hau. Kolore harrak baino, zurituta, xamurro geratuko zaigu eta txukun harriko dugu. Bueno, zen musuaz horrekin. Hau ja hone botako? Hoi bota, oan ja, birringailua sartu barron, hau nime eman, hau nik horreko eta juntena birrintzen. Inberrezuna da, hartu eta banaka, aurrena indarra pixkat ematen jun. Oitek, arrazoia. Oso ondo. Vale, hau listo. Haure, earki joa. Ingo dutena zua jetxi espeatzeko. Bueno, eta gaur egun aizkora jarraitzea aldezu. Ez, neonik ez, akusten, bueno... Baina profesionalai jarraitza aldi duzu. Bai, mundu horrei asko zitzeiot, bai. Eta zein gustatzen zai, zein da hor puri-purian, zein de gire idolua, oantxe. Bueno, hoi momentu enten, Iker Bizente dau, oso furi-furin dau. Bai, momentu enten oso ondo dau. Bai, sasoiko dago gaztia, bai, ala da. Eta gazten bat hor, balda, txikin bat hor, forte datorrena, ose? Bueno, batortze, baina oso, ze ikuste jote, lan motxatan daude zeatuta, ez die, lan gorroita ez die zehatzen. Ez zehatzen ez. Ez dia, atrebiuko lehengoko markak ikusita eta etxian inda ez die ikusten, da ordun geho plazan ez die lan luze ikiten, ose? Ez, geotako zeago dago. Kategori bajua dago bain. Kategori bajua dago? Bai. Ekatxiz la mar. Bueno, ordun gaztiai deialdia inbertza jo ez da. Harea entrenatzea guteko irekin, da geho beste leku askore badaude eta egia esan, gure kirole egurra eman berdio, ez da? Gaur egun hainbeste kanpoko kirolda, hainbeste historita, guria galtzen, Ekatxiz la mar. Bueno, hemen ingo deuna da, hau, iragatzi, eta iragatzi ostian, bueltatzen gea, platera aratzea. Nike, hauxe garbitu behar. Bueno, lagunak, hemen gaude, sopa iragatzita, hemen frutita moztuta, bota bertara Luis, hola, ia goraino, sopa ehar bat hartzeko, eta hemen egixagoa, eharra indeu, haure itxalingo jazua, vale, hartu, hemen jarri, horrela ase, pixka dola, peatu da pixka desta okuidekan, guain pixka dola eman, eta hau dao, ezin hobia.
Sopa horrek itxura erraka, Beitu, Tentarri da, hau. bota fruta pusketa batzuk bai bertara. Horak haula meloia eta albarikokia. Vale, hau gehiatu zaigu, mantekila bezala, oilaskua eta xamurra eta gixaua ezin hobia. Horrela segarriko deu, saltza pixkatekin, nola ez? Patatak xamurra gehiatu zaizkigu, eta hoi bukatzeko behar den goza garra da, argina notarra izateko perexila, baina adarra eharra. Horrela xe. Hone, botardio. Hola xe, eta hori bai jarriko deu hemen, hola, apaingarri moduan. Hemen txe, meloian sopa, eta oiazko gixatua. Eta onduan, Luis Artista. Eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko olako gauza polita egiteagatik, eta jarraitu goxatzen. Eta nasun nien etorri koxinatzea honean berriro. Osondo. Agur lagunak. Agur.